Euskaldun izatea zein nekeza den. Euskaraz norekin, non, noiz. Inoiz galdera hauek egin badizkiozu zure buruari, adi, gelditu marka honekin. Bidea erraztu eta bizipen eroso eta positiboak bizitzeko atea zabaldu digu Ikur honek. Euskara erabiltzeko aukera bermatzen dizu. Bai, hori da. Kontsumitzaileak espazioak identifikatu ahalko ditu euskaraz eroso eta lasai aritzeko. Euskal Herri osora zabalduko den egitasmo hau aukera leiho bat da guztiontzat. Balia dezagun. Ogi bat. Eta inoiz zalantzak sortzen bazaizkizu, gogoratu. Ikur honek euskara erabiltzeko aukera bermatzen dizu. Beraz, ikur hau ikusten duzunean, egin euskaraz. Euskaraz //